asko bat, erritarrei entzuteko prest, non justizia eta diuritasuna nagusitzen den. Salbu berba, berri honmila gazten zat, karriketara jautsitirenak martxoaren arabostean, haien etorkizunaz, kezkatzen baitziren, eta aurtuak, berreskuratuak, eta haien buruzakiek ez dituztenak serioski hartzen. Aiai, desesperatuki mezu bat pasarazi nahi diotelako, bizi nahi dugu! Salbu berba, kimaren beloketaren ondorioak jasanen dituzten, jasaitzen dituzten milioika jendentzat. Estatuak epe laburrean pentsatzen baitu, eta neurri konkretuak ez dituelako hartzen, gehi bat kakosbos graduetan egoiteko. Salbu berba, ondoko belaunaldien zat, gutxengo baten etekinen zerbitzatzeko, iginak izanen diren sakrifizioan ondorioak jasanen dituzelarik. Salbu berba, alerta jaburitzailean zat, bizia lan diren dela duela urteak abisatzen dutenak, eta hauzitegietan atxibaiten direnak, Frantses estatuak 2 milioi pertsonen galeginako hauzi bat inakzio klimatikoaren zat saiesten duenean. Uduela amaur bat urte militanteek eta zientzialariek gure eriotza eramaten gaituen sistema honen arazoak salatzen dituzte. Aintzindariek mezu hori pasarazteko akzio gehienetan gutxi eragiten dute. Otsailetik militanteek egiko etxeetan diren Macronen portretak kentzen dituzte, gobernuaren neuri eskasiaren abisatzeko. Militante horietatik 6 maiatzaren 28an auzituak izanen dira. Oraindik ere, gobernuak izten ditu begiak eta bere arduragabekeria erakusten du. Prefekturaren aintzinean saiatuko dugu behiz ere gobernuaren alertatzea. Baina gure hitzak ez dutelako impakturik ukanen, isitasunari lekoa utziko diogu. Isitasun salatzaileen honen mezu bat pasarazten entxatzeagatik, akusatuak izan diren 6 militanteei omenaldia eginen diegu. Eta gobernuaren oposizioari begira, erresistentzia aldarrikatuko dugu.